Baitugu Joseba Díez Antxusti, gehiotaren bozera maila legebiltzarrean. Eskerrik asko, gorekin izategatik. Eskerrik asko, zuei, egunon. Ikusi berri dugu Durangon abian jarri duzuela da, makinaria elektoral guztia, udal eta foro hauteskundeetarako urtebete falta den honetan, adi aurrera diarduen indarra lelopean. Atzaularazi ziren mezu horien guztien artean, zein azpimarratuko zenuke? Bueno, hemen badagoela alderdi indartsu bat, momentu honetan ardura daukana Euskal Erakunde nagusiak agintzeko, eta agintzeak ez du esan nahi bakarrik eserita egotea mahai batean, agintzeak esan nahi du erronka batzuei aurre egin behar diegula. Erronka zailak eta erronka konplexuak direla. Esate baterako etxe bizitzaren erronka, segurtasunaren erronka, ekonomia eta kalitatezko enplegua lortzeko erronka, gazteei aukerak eskainiko dituen herri bat eraikitzeko. Horretan ari gara, urtebete geratzen zaigu udal hauteskundeetarako, eta nik atzo ikusi nuena izan zen ilusioarekin eta indarrarekin dagoen alderdi bat. Milaka, ia 3.000 lagun aurkitu ginen atzo landako gunean, mitinak izan genituen, baina batez ere genuen elkarri aurpegia ikusteko aukera, lanetik haratago jai giro batean elkartzeko aukera, eta nik ikusi nuena izan zen ilusioa eta batez ere indarra. Baina egia da titular gehien okupatu dituen adierazpena Aitor Estebanen eskaria izan dela, Pedro Sánchezi igorritako hauteskundeak aurten deitzeko, ez agortzeko legealdia. Horrek zer esan nahi du, galdu duzuela da konfiantza Pedro Sánchezengan? Beno, argi dago momentu honetan Sánchezek ez daukala egoera eroso bat edo egoera erraz bat. Momentu honetan aspaldian ja galdu zuen gehiengoa legebiltzarrean, Espainiako Kongresuan. Ez dauka gehiengoa eta ez dauka EAJ horrela erabaki duelako. Ez dauka Podemosek alde batera utzi zuelako, Juntsek ere alde batera utzi zuelako, eta bera babestu genuen alderdion konfiantza pixkanaka galtzen joan delako. Eta guztien konfiantza galtzen baldin baduzu agian galdetu beharko zenukeena da zergatik gertatzen zaizun hori, ez? Momentu honetan berak oso egoera zaila dauka. Ez dauka legeak ateratzeko gaitasunik, ez dauka aurrekontuak onartzeko gaitasunik. Eta gero dauka ustelkeriarekiko harreman oso estua, esan nahi dut ustelkeriak inguratzen du bera, bere alderdia eta bere gobernua. Ez da bakarrik bere alderdia ustelkeriaz inguratuta dagoela, eske bere gobernuaren barruan daude susmoak. Eta nik uste dut hori ere oso egoera larrian jartzen duela bere jarraikortasuna edo bere gobernua, ez? Hala ere esan nahi dudana da, gauza bat da oso kritikoak izatea Sánchezekin, momentu honetan Sánchezek gure babesarekin kontatu ez izatea, baina beste gauza bat da oso ezberdina mozio zentsura bati buruz hitz egitea edo beste nolabaiteko hipotesiak asmatzea edo bultzatzea. Hori ez da gertatuko. Nik uste dut guk behin eta berriz esan dugula, Sánchezekin ez egoteak ez duela inondik inora esan nahi Feijóo babestuko dugunik. Eta hau ez dira bakarrik hitzak, hau ez da bakarrik diskurtso bat. Nik uste dut EAJak badaukala zerbait eta da sinesgarritasuna. Guk hau ez dugu bakarrik esaten, guk hau egin genuen 2023an. Aukera izan genuen Feijóo presidente egiteko eta ez genuen egin, guk gure hitza bete genuelako. Guk esan genuen Feijóo ez genuela presidente egingo eta ez genuen egin. Eta orain esaten duguna da gauza bera. Guk ez dugu Sánchez babesten, gu oso kritikoa gara Sánchezen egoerarekin, daukan egoera ez delako ona, inorentzako, baina horrek ez du inondik inora esan nahi besteak babesten ditugunik. Nik uste dut batzuetan ere hausnarketa sakonak egiteko gaitasuna erakutsi behar dugula. Eta batzuetan Espainiako politikak asko eragiten du Euskadin, ez? Eta Espainiako politika da batzuk edo besteak, urdinak edo gorriak, blokeen politika hori, eta nik uste dut Euskadin gauzak beste modu batean ere egiten badakigula. Eta Sánchezekin ez egotea edo Sánchezekin oso kritikoa izatea horrek ez du esan nahi, Feijóo babestuko dugunik ez. Eta zentsura mozio baten bidez ez balima da, zein beste bide dituzue presioa egiteko, esan nahi du Sánchezek erabakitzen balima du, kasurik ez egitea eta hauteskunde horiek ez aurreratzea? Bueno, azkenean Kongresuan astero daude bozketak, astero hartu behar dira erabakiak, ekimenak astero datoz Kongresura, legeak, gero aurrekontuak ekartzen baldin badituzte. Azkenean ez dakigu eramango dituzten aurrekontuak Kongresura. Bueno, guk argi eta garbi esaten diogu. Gu ez gaude hor Sánchez babesteko, gu ez gaude hor Espainiako gobernua babesteko, gu gaude hor Euskadiren interesak defendatzeko. Eta guk Kongresuan izango dugun jarrera izango da Euskadiren interesak defendatzea eta babestea. Eta zentzu horretan jokatuko dugu gure papera legealdia amaitu arte. Eta zuzuk ezkaz ikusten hauteskundeak aurreratuko balira, Alderdi Popularrak irabaztea, inkesta guztiek dioten bezala, eta horrek zenolako kalte izan dezaken adibidez autogobernuaren kasuan aurrera egiteko bide horretan? Beno, noskik eskatzen gaituztela eszenatoki ezberdinek, baina horiek ez dira gure ardura. Nik uste dut guk lehen esan dizudan bezala oso argi jokatu dugula eta sinesgarritasuna daukagula.
Feijóo gaur presidente izan zitekeen, EAJak bere botoak eman izan bazizkio 2023an, eta guk ez genuen egin. Ez genuen egin hitza eman genuelako eta gero hitza bete egin genuelako. Baina uste dut ere Sánchezek ezin duela jokatu beti alternatiba okerragoa den argudio horrekin. Azkenean, berak egin behar duena da bere erantzukizuna eta bere ardura hartu. Eta egin behar duena egin. Eta bete, eta jartzen zenuen orain adibide bat, autogobernuarekiko izan dezakeen eragina. Beno, eske autogobernua gaur egungo autonomia estatutua bete gabe dago, 45 urte eta gero, eta bete gabe utzi dute bai alderdi popularreko eta bai alderdi sozialistako gobernuek. Esan nahi dut, azkenean, momentu honetan autogobernuaren kontrako erasoa jaso izan ditugu Espainiako gobernuen partitik bai urdinak, bai gorriak izan. Orduan, hori oso larria da. Argi dago, eta nik uste dut zintzoak izan behar dugula, guk ez dugu nahi momentu honetan Feijóoren gobernu bat. Ez dugu nahi are gutxiago Abascal presidente ordea, edo presidente orde bezala daukan gobernu bat. Nik uste dut hori edonork dakiela, eta esan dudan bezala. Guk horrela erakutsi dugu, ez dugu bakarrik esan, guk erakutsi egin dugu. Baina horrek ez du esan nahi Sánchez babestu behar dugunik, eta guk Sánchezi eskatzen diogu hauteskundak ditzea edo legealdia bukatzea, pentsatzen dugulako horrelako egoera batean ezin duela jarraitu. Deitu ditzala hauteskundeak, eman diezaiola jendeari hitz egiteko aukera, eta gero ikus dezagun nola geratzen den kongresua, baina egoera honetan, benetan norbaitek pentsatzen du legeak atera ezin da, aurrekontuak onartu ezin da, eta ustelkeria bere gobernuaren barruan izan da, jarraitu dezakela, nik uste dut oso egoera zail batean dagoela. Eskari hori datorrein handi batean, José Luis Rodríguez Zapatero presidente ohiaren inputazioagatik, datorren aste artean entzungo dugu bere deklarazioa, hurrengo orduetan ere bai, espero da sumari hori argitaratzea. Datorren asteko deklarazio horren arabera, eta horrek ematen duenaren arabera, zuek aldatu dezakezue, Sánchezen gandu zuen iritzi hori, eskari hori, edo mantenduko duzue? Bueno, eske ez da bakarrik Zapaterorekin gertatu denagatik. Eske bederatzi dira momentu honetan bere inguruan dauden auziak. Ditu auziak bere familiaren inguruan, bere alderdiaren inguruan, bere gobernuaren inguruan, eta ez da bat, ez dira bi, bederatzi dira. Orduan, esan nahi dut, bere egoera oso larria da, eta, bueno, Zapaterori dagokionez ikusi behar dugu. Nik beti defendatu izan dut kasu honetarako eta guztietarako errugabetasun printzipioa. Uste dudalako inor ez dela erruduna, benetan epaitegi batean erakusten den arte. Baina egia da ere, epailearen autoa oso sendoa dela, eta ematen dituen argudioak oso sendoak direla. Ikusi beharko dugu zer gertatzen den, itxura oso txarra dauka, eta ikusiko dugu ere, deklarazioa egiten duenean, uste dut ekainaren 2an izango dela, nola zer gertatzen den, eta nola joaten den kontu hau, ez? Asteburuko beste irudietako bat zalantzarik gabe Loiuko aireportuan izan dugu, flotillako kideen iritsira horretan, ertzaintzarekin gertatutakoa izango dugu izpide. Bingen Zupiria Segurtasun Sailburuak bere gain hartu du ardura, bai aipatu duela koordinazio falta edo egon zela, ez zela horrelakorik gertatu behar, baina provokazioak egon zirela. Zer gertatu da, zer dakizu horren gainean? Bueno, ezer gutxi esan dezakete gai honi buruz, astereneko lehenengo orduan gaude, eta oraindik ez dugu aukerarik badatu asko ezagutzeko, nik esan dezakedan gauza bakarra da ikusi dituen irudiak ez zitzaizkida bat ere gustatu. Ez dut uste hori izan behar denik eman behar dugun irudia. Eta zentzu horretan, esan dezaket, atzo Zupiria sailburuak esandakoa, ez zitzaizkidala gustatu inondik inora ikusi genituen irudiak, eta argitu beharko dela, ikerketa bat irekiko dela jakitera eman zuen Zupiria sailburuak, eta gero datuak eta informazio gehiago dagoenean, azalpen gehiago emango dira. Eta gero bai, bihar legebiltzarrean Zupiria sailburuak agerraldia egin behar du, eta gai honen inguruan behar bada azalpen gehiago emango ditu, baina ezer gutxi gehiago esan dezaketa. Bai, aipatzen zuela Zupiriak, kezkaz ikusten zuela, gure herria eta Ertzaintza horrelako irudiekin horrelako egoerekin lotuta ikusteak, arazo orokortu baten aurrean gaude, edo gora puntual batekin lotu dezake? Bueno, nik esan dezakedana da, larun batean ikusi genituen irudiak ez zitzaizkidala bat ere gustatu. Ez Loiuko aeroportuan, ez Mendizorrotzako futbol zelaian. Ez zitzaizkidan gustatu eta ez dut uste onak direnak herriarentzako. Gero, beti egongo da gai honekiko zerbait gehiago atera nahi duenik, baina nik uste dut ez dugula horrelako eztabaidetan sartu behar momentu honetan.
Euskal Herria Bildutik bai esan zuantzola Pello Txandianok, urgentziazko neurriak hartu behar direla, eta hausnarketa orokorrago bat egitea polizia ereduaren gainean. Preste egongo zinakete, zuek? Horrelako hausnarketa bat zabaltzeko? Gu herri honetan hausnarketa guztiak zabaltzeko prest gaude. Guk momentu honetan ardura daukagu herri hau kudeatzeko, hasiera batean esan dizudan bezala, herri honetako erronka nagusi erantzunak bilatzeko, eta erronka nagusi horien artean segurtasuna da bat. Momentu honetan jendeari segurtasunak kezkatzen dio, era guztietako segurtasunak kezkatzen dio, inkesta guztietan segurtasunak gero eta kezka gehiago sortzen duela ikusi dezakegu, eta zentzu horretan gu hausnarketa bat irekitzeko prest gaude. Baina hausnarketa horrek izan behar du sakona, eta hausnarketa horrek izan behar du benetan zintzoa. Eta zentzu honetan beste alderdiek egiten dituzten aldaketa estrategikoak edo dena delakoa, uste dut haiek azaldu beharko dituztela, baina gu edozein hausnarketa irekitzeko prest gaude, herri hau lideratzen dugulako eta herri hau agintzeko ardura daukagulako, eta zentzu honetan gure ardura eta gure erantzukizuna da hausnarketa guztiei aurre egitea. Euskal Herria Bilduz ari garela, gaur bertan La Vanguardia egunkarien arraldotegik eman du elkarrezketa bat, eta bertan beste behin eskua luzatu dizue, EAJari hauteskunde orokor horietara, programa minimo batekin biak batera aurkezteko, nahiz eta horrek bere hitzetan ez duen esan nahi gero kongresuan talde berean egongo zinatzekenik. Prest daudete, hausnarketa horri ere bai heltzeko? Nik galdera horri benetan beste galdera batekin erantzungo nuke, eta ez zuri, nik uste dut euskal gizarteari. Norbaitek benetan pentsatzen du horrelako proposamena zintzoa dela. Ezagutzen dugu bakoitzak nola jokatzen duen, zein jokabide duen, zein jarrera daukan egunero erakundeetan, eta azkenengo, ni legebiltzarrean sartu nintzen 2019an. 2019tik Bilduk ez du Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu bakar bat ere ez onartu. Hori da realitatea, esan nahi dut. Legeetan kontra, aurrekontuetan kontra, eguneroko jarrera oso kritikoa Eusko Jaurlaritzarekin, eta batzuetan ere esango nuke krudela Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Nik ulertzen dut haiek daukaten jarrera, nik ulertzen dut haiek oposizioan daudela eta oso kritikoak izan behar direla gurekin, eta ulertzen dut ere estrategia bat izatea, baina nik eskatzen didana da gutxienez gizartearekin zintzoak izatea. Azkenean, jendeak kalean badakielako proposamen hori ez dela zintzoa, estrategikoa dela. Eta alderdiek estrategia izatea ona da, eta nik aitortzen dut, alderdi serioek estrategia daukatela, baina estrategiek izan behar dute zintzoak. Eta orduan zein da arrazoia berresteko behin eta berriz ere proposamen hori? Nik uste dut euskal gizartearen parte handi batean badagoela borondatea, kalean esan nahi dut, ez alderdi bateko ez besteko kideak diren askoren artean badaude EAJ eta Bildu ulertu behar garenaren sinesmena, eta gauza askotan sinesmen horrek errealitateari erantzuten dio, eta nik uste dut zentzu honetan otegik hori bilatzen duela, jende horrekin konektatzea, baina, klaro, nik eskatuko niokena izango litzateke adibidearekin egitea hau, esan nahi dut, jarrerekin erakustea. Aurrekontuak onartuko ditugu, lege garrantzitsuak onartu ditugu. Eta hau ikusten dugu hainbat gairekin begira. Etxebizitza lege bat onartu dugu legebiltzarrean orain dela hilabete gutxi. Neurri zehatzak onartu ditugu legebiltzarrean, abalak emateko gazteei, zergak jeisteko etxeak erosten dituztenei edo alokatzen dituztenei. Etxebizitzaren inguruan neurri asko eta oso potenteak onartu ditugu herri honetan azkenengo urtean. Guztien kontra egin dute. Guztien kontra egin dute. Berrikuspen fiskalaren kontra, etxebizitza legearen kontra, abalen kontra, laguntza zuzenen kontra. Nik hori errespetatu egiten dut. Baina gero heltzen dira eta esaten digute, eske guk plan badaukagu etxebizitzaren inguruan eta zuekin adostu nahi dugu edo zuekin konpartitu nahi dugu. Aukere esan duzue gai hauetan guztietan zehar zuen iritzia emateko eta zuen ekarpenak egiteko, eta negoziatu ahal izateko. Eta beti ezetz esaten digute. Hori ikusten da zein den jarrera. Guk esaten dugun guztiari ezetz, baina gero bere proposamena egiten dute gureak ja onartuta daudenean. Gu lanean ari gara, gu hitz egiteko prest gaude guztiekin, guk adostasunerako erabateko prestutasuna daukagu, baina eskatzen duguna da seriotasuna eta zintzotasuna. Eta guk argi daukaguna da, ez daukagula denborarik galtzeko. Guk agindu behar dugu, herri hau aurrera atera behar dugu, ditugun erronkei erantzunak aurkitu behar diegu, eta maigainan erantzunak eta konponbidea jarri behar ditugu, jendeak eskatu digulako eta ardura bat jarri duelako gure esku, dela herri hau agintzea. Eta horretan ari gara, eta horretarako negoziatu eta hitz egin bai, baina denborari galdu gabe.
Asteburuan deklarazio trukak eta ikusi dugu beste behin Jaurlaritzako gobernukideen artean, atzo bertan Aitor Estebanek esan zuen, sozialistak aipatu gabe, baina etengabe bilatzen dutela konfrontazioa, ibaiak gainezka egitea, gero esateko urak bere bidea hartu duela, itzultzen ez diren arte, esan zuen, urak bere bidera itzultzen ez diren arte, mortarazpen nahiko argia dirudi. Beno, nik uste dut argi dagoela EAJ eta PSE orokorrean eta oroar ondo ulertzen garela. Gauza gehienetan ondo ulertzen garela, esaten duen bezala. Batera daukagu herri hau agintzeko ardura eta erakunde nagusiak agintzeko ardura eta legeak onartzen ditugu, aurrekontuak onartzen ditugu, herri honetan oroar egonkortasuna daukagu eta horrek laguntzen du enpresek Euskadin inbertsioak egitea, enpleguak sortzea, kalitatezko enpleguak sortzea, eta nik uste dut hori ematen diogula eta hori eskaintzen diogula koalizioaren bidez euskal gizarteari, baina argi dago gai zehatz batzuetan alderdi ezberdina garela eta iritzi ezberdina ditugula, esate baterako euskal enplegu publikoaren legean euskara bermatzeko egin dugun proposamena, ez? Gukor argi daukagu euskara bermatu behar dugula euskal erakundetan eta haiek beste iritzi badaukate. Argi eta garbi esaten ari gara ikuspegi ezberdina ditugula euskarari dagokionez. Baina orokorrean ondo agintzen dugu eta egonkortasuna da gure koalizioaren balio nagusia edo ematen eskaintzen dioguna gizarteari, ez? Gero, egunen batean, entzun behar dugu, edabideetan deklarazioaren bat, edo haien idazkari nagusiaren deklarazioaren bat, ere pentsatzen dut gehiago erantzuten diola estrategia bati errealitateari baino. Haiek hitz egin nahi baldin badute, edo tentsionatu nahi baldin badute zerbait tentsionatu dezatela, baina guk argi daukaguna da, ondo gaudela koalizioan, egonkortasuna ematen diogula herri honi, eta ezin dugula hori galdu. Frantzian ez daukate aurrekonturik. Espainian ez daukate aurrekonturik. Euskal erakunde guztiek aurrekontuak dituzte. Eta nik uste dut hori balioan jarri behar dugula. Norbaitek arriskuan jarri nahi baldin badu hori, jar dezala. Ni ez naiz horretan ibiliko. Bai entzuten genuela eta azken desadostasun handia izan da munduko futbol txapelketaren egoitzaren gainean Mikel Torres entzuten genuen, elkarrekin gobernatzen baduzu elkarrekin hartu beharreko erabakiak direla. Prozesu horretan izan duzu elkarrezketarik edo zein izango da bidea, esan dut FIFak urtarrilean okeraz banago emango baitu ezagutzera zeintzuk diren egoitzak eta beraz erabaki hartu beharko da ere bai, aldeen bezain azkar, ezta? Aurkeztu edo ez egoitza horretarako? Bai, nik uste dut benetan, eta zintzotasun osoarekin. Manden polemika apurtxo bat artifiziala izan dela. Ezkenean, zer gertatu da. Donostiko alkateari edo Bizkaiko aldun nagusiari galderak egin dizkiete, eta esan duten gauza bakarra izan da. Momentu honetan, aztertu behar ditugula FIFak eskatzen dituen baldintzak. Eta nik uste dut, agintari batek esan dezakeen gauzarik serioena dela, baldintzak aztertu behar dituela. Azkenean agintari batek zer egiten du, diru publikoa kudeatu. Euskal gizarteak eta euskal herritarrek ordaintzen dituzten zergen diru publikoa kudeatzen dute. Eta diru publikoa kudeatu behar da arduraz, erantzukizunez eta zorrostasunez. Eta nik agintari bati eskatzen dio dana da, diru publikoa kudeatu behar duenean, erabakiak ondo aztertzea, ondo hartu alizateko, ez? Eta hori da momentu honetan, bai Donostiko alkateak eta bai Bizkaiko aldun nagusiak esan dutena. Baldintzak ondo aztertu beharko ditugula, erabakiak ondo hartzeko. Horrelako mundial batek eragina sortzen duelako. Eta baldintzak aztertu beharko ditugulako. Baldintzak dira, eta eraginak dira ekonomikoak, baina dira ere sozialak. Nik uste dut argi eta garbi erakutsi dugula Euskadi osoan, pres gaudela eta gaitasuna daukagula horrelako ekitaldiak antolatzeko. Kontzertua handiak, ekitaldia handiak, eskarmentua daukagu eta erakutsi dugu. Baina mundial bat gauza oso berezi bat da, eta mundial batek eraginak ditu eta esaten dizun bezala eraginak dira ekonomikoak, baina badira ere soziala. Hau ez da egun batean egiten den kontzertu handi bat eta listo. Hau da, hilabete oso baterako ekitaldi bat edo kontu bat, ez? Eta horrek eraginak dauka garraioan, osasungintzan, segurtasunean, ekonomian. Beraz, nik uste dut, esan dutena agintari hauek izan da. Goazen ondo aztertzera zeintzuk diren baldintzak eta zeintzuk diren eraginak, eta gero hartu dezagun erabaki on bat. Diru publikoa kudeatzen, gure zerbitzuak kudeatzen, horretarako aukeratu gaituzte, hori da gure ardura eta hori da egin behar duguna. Eta zentzu honetan, guk eskatzen dieguna beste alderdi ere da,
zentzuz jokatzea eta arduraz jokatzea, azkenean hau ez delako bakarrik egun bateko ekitaldi bat, hau hilabete oso baterako ekitaldi bat izango da, eta zentu honetan, jendeak eskatzen duguna da ardura eta erantzukizuna. Eta EAJak eskaini behar diona gizarteari da ardura eta erantzukizuna. Eskuartean duzuen beste erronka handietako bat, eta aipatu duzu Euskararen legea da, lehen hartu emanak jada izan dituzue, Euskal Herria Bildurekin, plata honetan bertan, Pello Otxandinok adierazi zuen akordio batera ez heltzea ez dela aukera bat, horretara kondenatuta zaudela akordio batera heltzera. Aurreikuspenak bete dira lehen hartu eman horretan zuentzako? Nik uste dut oso modu zintzoan itzen geniola batak besteari eta elkarrekin zintzotasun saritu ginela, eta nik uste dut hori ere eskertzeko dela niri, gustatuko litzaidake kontu honen inguruan ulertu ahal izatea. Uste dudalako benetan, ja ez dela alderdiarentzat edo gobernuarentzat edo niretzat edo ezakindorentzat garrantzitsua izan daiteken kontu bat. Hau da, benetan Euskal Gizartearentzat oso funtseskoa den kontu bat. Momentu honetan ari gara, Euskal Administrazioaren inguruan, eta batez ere oso momentu zehatz batean, esan nahi dut. Gure administrazioak hurrengo 10 urteotan erabateko berrikuntza bat behar izango du langileren partetik. Azkenean, gaude belaunaldi batean, non jubilazio asko etorriko diren eta administrazioa berritu eta gaztetu beharko dugun. Eta zentu honetan, enplegu eskaintza publikoak aterako dira. Eta nahi ditugu segurtasun osoarekin atera. Eta kontu honetan, zertaz ari gara? Konponbide bat bilatze aldera. Argi eta garbi esan dugun bezala, guk eta alderdi sozialistak iritzi ezberdinak ditugu. Saiatu izan gara alderdi sozialistarekin konponbide bat aurkitzen, baina alderdi sozialistak pentsatu izan du hau ez dela funtseskoa, hau ez dela lehentasuna, eta guk argi daukagu kontu honi lehentasuna eman behar diogula. Eta nik beti jartzen dut balioan gauza bat. Koalizioak 10 urte darama. AJ eta PSren arteko koalizioak 10 urte darama. Hain da hau gai garrantzitsua guretzat eta zentrala guretzat, hau izan dela lehenengo aldia, non Eusko Alderdi Jeltzaleak lege proposamen bat aurkeztu duen, guretzat Euskara eta Euskara babeste administrazioan zentrala delako. Eta horregatik guk hain urrats ausarta edo garrantzitsua eman dugu, eta borondatea eta irmotasuna erakutsi dugu. Eta orain daukagun ardura da, alderdi sozialistarekin akordioa lortu ezinean, saiatuko gara Bildurekin akordio bat lortzen, eta eserita gaude, eta argi dago ere edukiaren partetik, eta nik ez ditut espektatiba antzuak sortu nahi, oso posizio ezberdinak ditugula, planteamenduak oso ezberdinak dira. Gure planteamendua da, momentu honetan daukagun ereduaren elementu zehatz bat aldatu, eredu osoa indartzeko, uste dugulako, daukagun ereduak arrakasta erakutsi duela, bide arrakastatxo bat egiten lagundu digula, eta horretarako datu bat emango du. Begira, 1985ean, Euskal Administrazioan lan egiten zutenen artean, bakarrik eren batek akreditatzen zuen profilen bat. Gaur, 180 akreditatzen du profilen bat. Eren batetik 180era 20 urtetan bide arrakastatxoa egin dugu. Hori gure ereduak ahalbidetu digu. Bilduk proposatzen duena da, erabat kontrakoa da, eredua, haiek esaten duten bezala, inbertitzea, goitik behera aldatzea. Zilegia da, eta aukera bat izan daiteke, baina guk pentsatzen duguna da, ez dugula eredua goitik behera aldatu behar. Daukagun ereduak bide bat egiten lagundu digula, eta eredu hori indartu behar dugula eta sendotu behar dugula. Horregatik, esaten dut zaila dela, hain eredu kontrajarriak eta hain planteamendu ezberdinak bateratzea. Hala ere, gure esfortzua hor dago, eseri ginen aurreko astean, aste honetan berriro geratuta gaude hitz egiten jarraitzeko, kontu irten bide bat bilatu behar diogolako, eta ez Bildurentzako, ez EAJarentzako, ez gobernuarentzako, baizik eta Euskal Gizartearentzako konponbide bat aurkitzea ezinbestekoa dela. Hala ere, ez ditut ere espektatiba sortu nahi, oso posizio ezberdinak ditugulako. Elkarrizketa hori adi egongo gara, Joseba Díez Antxustegi, Jotaren bozeramailea Legebiltzarrean, eskerrik asko gurekin izatagatik. Eskerrik asko zuei.